Kaixo, eta ongixin bertze egun batez, honat magazinera gaur hortzeguna da. Abenduaren 15. eguna eta gaurkoan 3 elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin, Larraitz Trinkadorekin egonen gara, bera Astelen Lilak talde feministako kidea da, eta datorren astelenean 19an ekitaldi aski interesgarria eginen dute Gazteluen Parantzan, atxaldeko 7etan, omenaldi bat, Espainiar Estatuan eraildako emakume guziei, biolentzia matxistaren arrazoiz eraildako emakume horiei. Bigarren elkarrizketa batean, Alex Txikonekin egonen gara, Everesteko konexioa egingo dugu, hain zuzen ere bera momentu honetan Everesteko magalean dago, arat igotzen, eta berarekin solastuko gara bertze gauzen artean, eta batez ere Anwar berak zuzendu eta protagonizatu duen pelikula horren inguruan, eta 3. elkarrizketa batean Gorka Obejerorekin egonen gara, bera HT Gelditu, Nafarroako taldeko bozeramailea da, eta aurreko egun hauetan ikusi zen dituzten erromatarrak Iruñako kaleetan, protestan egon ziren, bertze behin HTak sortzen duen xauketa horren inguruan, eta bertze behin aldarrikatu dute HTaren dirua gastu sozialera zuzendu behar dela. Hori guztia baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Hasteko, efemerideak. Abendua zen 1940 urtean, naziek Varsoviako getoa itxi zuten, hasieran txarrantxarekin eta gero 3 metro garai eta 18 kilometro luze zen harresi batekin. 350.000 judu inguru sartu zituzten. Eta 1948an, Kanadak, Estatu Batuek eta Erresuma Batuak bomba atomikoaren sekretua Sesberi entregatzeari ezezkoa eman zioten. 1949ko abenduaren 15ean Nazarum Gotze eta Narayan Apte exekutatu zituzten Mahatma Gandhi erail zutelako. Eta 1988an Federico Krutwig idazle eta politiko getxotarra hil zen. Ikus dezagun agenda kulturala. Gaur hortzeguna Iruñeko planetarioan atxaldeko 7:30 Txomin Artolarekin errezitaldi musikatua, Walt Whitmanen Belarrostoak izanen dute hizpide. Eta Yamaguchiko liburutegi publikoan Kamishibai ipuin kontalaria Isabel Salcedoren eskutik atxaldeko 6etan. Hortziralean irakurketa taldea, Cormac McCarthyren Jainkoaren semea liburua izanen dute hizpide, 7etan Katakraken. Eta geltokiko artisautza azokan, Planetak eta Margo sorkuntza tailerra 6 eta 12 urte arteko aurrentzat Kurunkun txontxongiloarekin bere eskutik izanen da atxaldeko 8etan. Larun batean berriz, Atortxu Rock elkartasun jaialdiaren 27. edizioa Atarrabian, 17 talde ariko dira, haien artean La Furia, Bulego, Angelus Apatrida, Merina Gris, Segismundo Toxikomano, Odolkiak Ordainetan, Brigade Loko, Odei Barroso eta Raimundo El Canastero, lauetan hasiko da guzia. Baitere aurrendako sormen gunean Bali Berdea, Buztin Zuria tailerra Sanduzelaiko Zibiboxean. Lantegiotan aurrek hainbat proposamen landuko dituzte pintura miatzeko eta kolorekin eta formekin jolasteko. Atxaldeko 8:30. Tira aurrera, aurreta familientzako antzerkia, Mendillorriko Zibiboxean atxaldeko 6:30. Eta Ze Artista talentu lehiaketa Zizur Nagusiko Kulturretxean 7:00. Atxaldeko 7:30 Lore Zulaika eta Zuribost Narisei DJ-aren eskutik musika, labak eta zaldiko maldiko kantolatua Zaldikon. Eta igandean bertsolari txapelketan nagusiko finala jokatuko dute Nafarro Arenan. Alaitz Rekondo, Aritz Bidegain, Idoia Antzorandia eta Jon Zaldua izanen dira aurkezleak. Nafarro Arenan, 11:00. Gaurko egunkarien azalak, Diario de Notiziasen lerroburuan, Europako kontrabando sare handienetako tabako fabrika klandestinoa desegin dute aldatz batean. Nafarroan eta Gipuzkoan egindako operazio batean 16 pertsona atxilotu dituzte. 80 milioiko irabaziak izan zituela uste da.
Zazpi ukrainar baldintza kaskarretan ari ziren lanean aldatzen. Argazken berriz Iruñeko zabalgunetik erosle batzuk irteten eta izenburuan inflazioa moteltzen ari da, baina elikagaiek gorantz jarraitzen dute. Olioa, irina, azukrea eta esnea bezalako produktuek 30% eta 40% arteko igoerak izan dituzte azken urteetan. Berri gehiagotan, 8 turista nafarrek ezin dute Perutik alde egin. Herrialdeko gatazkak Atarrabiako 2 lagun eta Lizarrako familia bat harrapatu ditu. Duela 14 egun, Zarrakasteluko trotatmunduen berririk ez bertze berri batean. Baitere, Espartzak Peperi eraso dio eta UPN bere Eliz mutila izatea nahi duela leporatu dio. Diario de Navarran berriz, lerroburu handi batean, Auzitegi Gorenak bai da bai legean egindako akatsak zuzentzera bultzatu du gobernua. Arau berriak zigorrak murriztea saiestezin bihurtzen duela ziurtatu du. Argazkien berriz, Dolores Redondo publikoaren aitzinean ageri da eta izenburuan 15 urteko irakurketak. Dolores Redondok, Diario de Navarrako irakurketa klubaren urteurrena ospatu zuen planetarioan. Berri gehiagotan Europako legez kanpoko tabako sare handiena zegoen aldatzen. UPN-ko tokiko kargudunak batez ere barregarriak etorkizunarekin kezkatuta. Eta medikuen itxaron zerrendak apur bat hobetu dira. Gara egunkarian, KPI-aren igoeraren moteltzeak ez du elikagaien prezioen igoera arintzen. Elektrizitatearen eta erragaien jaitsierak kontsumoko prezioen indizea moteltzen lagundu du azaroan. Hala ere, oinarrizko elikagaien kostuak gorantz jarraitzen du. Argazkean manifestazio bat eta izenburuan hezkuntza publikoa kalera atera da berriro. Berri gehiagotan, ertzainakoen hitzak gure salda Gasteizen egosi zen bertan bukatuko dugu. Eta berria egunkarian, abusuak jasandako pertsona baten adierazpenak lerroburu handi batean. Ez nuen ulertzen zergatik justu niri hori egitea Elizako gizon batek. Apaiz batek umei sexu abusuak egin zizkien Elgoibarren 1960ko hamarkadan eta biktima baten testigantza bildu zuen berriak. Elizari eta instituzioei baliabideak eskatu dizkie herri abusuak ez gertatzeko. Argazkian berriz manifa bat eta izenburuan adostasuna eskatu dute hezkuntzan, unibertsitatez kanpoko ikastetxe publikoetan bigarren greba eguna dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Sindikatua Jaurlaritzari galde egiten diote lankideekin batera hezkuntza legea. Berri gehiagotan, Mikel Asiain Geroa Baiko parlamentariaren hitzak. PSNek alderdi federaltzat du bere burua, baina praktikan arras zentralista da. Baita ere inflazioa jeitxiarren elikagaiak iaz baino 15% garestiago daude, eta azkenik begira sortu dute abertzaletasunaren oinarriak gaurkotzeko. Eta akitzeko Euskal Herria irratia, berri handi batean, euskararen ofizialtasuna exigitzeko elkarretaratzea eginen dute gaur parlamentuaren aitzinean. Gaur 36 urte onartu zuten euskararen foru legea. Euskal Herrian euskarazek antolatu du protesta eta kontseiluak, aekak, agerraldiak eta ikamak deialdiarekin bat egin dute. Bigarren berri batean, bertsolari txapelketako finalaren herri bazkariko txartelak bukatu dira. Eta azkenik, Aitor Agirrezabalen hitzak. Euskal preso bakar bat dagoen bitartean beharrezkoa izanen da atortxu. Bueno, eta gaur konexio pixka surrealista bat dugu, hemen, bertze behin ere, gurean egon den Alex Txikonekin solasteko plazerra dugu. Gu, ez dakit hemen Berriozarren nahiko gustora gaude, Alex, ez dakizu nondik zauden momentu honetan. Bueno, gu ontxe bertan Nepalen, 4.000 metotara heltzear, etapa bukatzeko, Orgoien, Tamzerku mendia, Kantega, eta bueno, mituzako bizta ederrateko guzen, Dios. Hortze, Himalaiatako indikatea. Euskal Herri baino guraldi hobea, Alex? Bai, porque ez dago hotz askorik egiten, oinezean gabiltzurantza, eta bueno, pixkanaka, gure burua betetzen, egon ginen Makaloko trekina egiten, Iruñako Sos Himalaiako fundazioko kide
askokin, 50 lagunetako talde bat osatuz, eta orain gaude, bueno, Everesten beste erronkatxo baten, baina, bueno, oso gustora, oso gustora. Eta, Alex, Everesten non dago wifia? Hor, zer gertatzen da hemen? Bueno, hemen badijo azte, pentsa ezazue ikuslentzako, Everesteko trekinean 120.000 pertsona zartzen gara normalean urtean, bertan zartzen az, azkeneko urteotan ere etorri nahi izan naizelako, orain dela urtetxo bat izan ginen 26.000 turista bakarrik, urte osoan eta arebe gutxitxo hau pandemiako urte horretan ez, 2020 garren urte horretan. Orduen, normalen urte on bat Nepalen, izango gara 2 milioi turista gitxi gora bera, trekinetan 120.000 pertsona orduan, badago, turismo aldetik, negozio desente, mugitzen da, hemen ez dago industriarik Nepalen, eta turismotik bai jente desente bizi dela, orduan urtez urte, hobetuten dire geusek beraientzako, ez? Batzutan, bueno, ona etorrita gagoz lehenengo zoain 20 urte, eta nik nahiago dut orain 20 urte bezalazeko paisaiak guzteaz, ez? Baina, bueno, beraientzat, azkenean, ere gauzek wifia bezala, konexioak eta antena jarri dituzte, eta, trekin osoan zehar, praktikamente lau mila boste metotan arte, konexioa dago, ez? Hau, mendik kontu ezari garela, nola da aklimatazioarena, orain 4.000 metrotara aklimatatu zarete, eta orain bertze ez dakit 100 metro batzuk igo bar dituzue? Bai, guia gatoz aklimatazioa egin da, ezkero, 5.000 metotan izan gara, orduan beste taldetxo batek egin goaz gorantza, eta gustora, ez, rimoan orentzen gabiz, atzean datu zenakin, ni normalen guztetan atzekaldean joatea, eta normalen aklimatatzeko alturan eta egiten dana da, ez, oinezean aldanik eta mantxo, media bat 2,5 kilometro orduko gitxi gora bera, edo hortik behera baita ere aldapazko edo soldapatatxua baldin bada etapa, hidratatu behar da asko, ura asko edan, eta jan gutxi. Nik osaldu dut, eta osaldu dut orain dela 10 bat ordu pasa, eta ez do jan ez, jateak odola joaten jatzu estomagura ez, tripatara ez, orduin behar da jan gutxi, gorputza aguantetan dago. Edatea da garrantzitsuena. Baina aldi berean energia izatea beharrezkoa da, pixket, ez? Harrigarria da hori. Erregaia sartzen dut zu goizean eta aguantaten dago, ez? Bakotza deko erderaz esaten da bezala, ez? Cada maestrillo tiene su librillo, kasu honetan ni horrela funtzionatzen dut eta ondo bakit, ez? Bai, hombre, ja zagozenean esfortzu handitan, jagoiko kotatan, bai jaten dozula gitxogo. Bai jaten dozula ez zer gehiago. Baina garrantzitsua da hidratatzea, ez? Edatea. Eta, ikusten dozuen bufa jarri, eta bar. Bueno, Alex, guazen harira, deitu dizugula gainera solasteko, pixken, bai mendiarekin eta bertze kontuekin ikusteko duen afera batez, hain zuzen ere, zu protagonista izan zaren, eta bertan salseatzen ibilizaren dokumental, pelikula batez solasteko deitu dizugu, zehazki BBK, Mendifilm Bilbao Bizkaia Festivalean, orain estreinatu dena, astelehen honetan okerrezpanago, eta hangoat izeneko, dokumental bat, film bat, konta iguzu, Alex, zer modu egoteko aukera izan zenuen, pentsatzen dut ez, munduaren bertze puntan zeinelako? Bai, gustora, nik uste dut ongi etorri ona izan dula Mendifilm Festivalean Bilbon, pelia bertan estreinatu zan baita ere Euskalduna Jairuegian orain dela hilabete batzuk, eta hartu monona aukidugu filmagaz, eta, azkenean, filma maten non baloratzen diren historioa, non dago zen baloreak, non dago zen hiru errealdi desberdin, hau da dagoz lehenengo kokapen baten Nepalen, bigarren kokapen baten Sierra Leonean Afrikan, eta hirugarren kokapen baten Pakistanen, ez? Orduen, holako filma baten, ez? Agian, mendiko filmetan, agian faltetan jaku batzutan, hori ez,
mamitsu izan dadin, ez? Fondo batekin, ez? Eta beti gauz hor, eskala, eta askotzen ez deko gu empatiarik, ikuslekiko, ez? Azkenean, guri guztetan jakune batzutan ez da izaten igual egokiena, ez? Baina holako filma baten non, hiru kokapen desberdin, hiru erraldi desberdin, plaka fotovoltaikoen instalazioagaz, non ikuste duzun jente desberdina kulturalki ere oso aberasgarria da, ez? Koloretsue, alaitsue, ez? Naiz da izan garatu gabeko herrialdetan, nik esango nuke filma txukuna gelditu dela. Hain zuzen ere, Anwar argiz beteta, Lleno de Luz, izenekoa, Anwar pentsatu dut bertako, termino bat izango dela, Nepalekoa edo, Aleix? Bai, gaur egun, albistegiak piztuten dugu, edozein irratia, edozein telebista jarri eta krisia dala, gerra espada, baina bai, etorri jakuz, lehenengoko lerrora, azkenean, energia, ez? Energia kontua orain dago pilpilean, esango nuke Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo baita ere, ez? Mundu osoan. Orduan, holako zonalde baten, pentsa ezazue oraintxe bertan dago, baso baten erdien, non, turismo aldetik esan dutzu, eta 120.000 persona pasatzen gara metik, eta dana nahi dugu dutxa bat hartu, eta gara, orgoien zelan berotzen da gure, baso haue moztuten, ez? Orduen, muturreko olako tokitan baita ere, ez? Komunitate txikitzuetan baita ere, ez bakarrik hiri handietan baita ere, ez? Energia zer ikusia dekon filma bat aurkezten nire ustez ederra da, ez? Guk azkenengoko 3 urtetan izan gara euneko eguzki izpiekaitik ez, hartutako energia ez, gai izan gara neguan, 30 lagunen kamarak, dronak, pantaiak, ordenagailuak, sakeleko telefonoak, euneko eunean eguzki indarretik hartuz kargatzeko kapaz izan gara, ez, autogestionau gara guk energiaz ez, eta dino zuen, Jesus, guk kapaz bagara bekanpaleku baten, segaitik ez gara izango hiri baten edo lako txoko baten, ez? Bitu, deigarria inata, azkenengoko bidai hontan gabizenan, plaka fotovoltaiko gehiago ikusten dugu zela, ez? Apurtxo eta ardatz nagusia Anguarrekoa hori da, ez? Manazluko saiakera eta gero joan ginen Makaluko baiarara, Aruneko baiarara, barkatu bertan Sosi Malaiako fundazioak eraikitako ospitalean, bertan deki egoitza baita ere, instalazio fotovoltaiko bat ezarri genuen, eta baita ere Sierra Leonan, Freetown-etik 200 kilometrotara herriska baten, instalazio potente bat jarri genuen, eta gero munduko tokirik eta ederretarikoan, Nangaparrapean, bertan dago eskola bat, Gunter Mountain Business School deritzona, eta benetan instalazio ederra montatu genduena. Instalazio ederra. Beraz, Aleix, baditu, nolabaitere bi historia kontatzen dire, mendiarekin eta plaka fotovoltaikoerekin zerikusia dutenak, egin batean kontatu duzuna, zuek bera auto hornitzeko erabili dituzue plaka horiek, ez dakit motxiletan eta erabilita pentsatzen dut, eta bertzetik erraten genuena, ez, plakak eramanta. Lehenengo zatiari dagokionez, Aleix, mendi goizalek, alpinismoek badute kutsadura? Batez ere pentsatzen ari naiz, hortzen zauden toki honetan Everesten, noizbait ikusi ditugu irudi hauek, horko kanpamendu basietan eta sortzen den ere zaborra eta nahaspila. Badu, ez? Badu bere inpaktua horrek ere bai. Asko, hau da pentsa zazue Parke Nazionala dela, eta inpaktua hor batekoa da, ez? Batzutan ez gara izaten gu, ez? Bertakoak ez deki kultura hori, eta plastiko bat, botilla bat, mineralekin askotan izateot, ez? Egunero 3 litro plastiko eta gero gorantzen joa, eta herrietatik geroz eta gorago, orduan geroz eta urrutiago, zabortegi batetik, ez? Orduen, albada gure taldean beti gabiltza, badago igual kantiploara bezalezea plastiko botila bat, baina normalean filtra egiten dugu edo iturritatik zuzenen edaten dugu, orain eguen
negue jasartzear gagozela, ez dago inongo arazorik, ez? Baina bai, askotan gure esku dagoela, ez? Azkenean, kutsadura eukitea, empati puntu hori, Parke Nazional baten baderruan gagozenean, ez? Kutsadura, beraz, han ikusten dena, erraten genuen moduan, turismoak ere izaten du bere impactua hegaldiekin eta halako kontuekin, azkenean aratere hurbildu behar baldin badirez, 100 pertsona, horrek ere, badu aztarna edo zein kasutan, zuek zuen alea jartzen saiatu zarete, plaka hauek eramaten, kontatzen zenuen bezala, bertako herriska batera. Ea gaizaren laburtzeko, spoiler gehiegirik egin gabe, Aleix, zen izan zen abentura hau. Bueno, bitu, Manaslutik hasi ginen, Makaruko Arun baiaran bertan 3.000 metotan, 2.000 metotan Siruako herriska montatu genuen instalazio bat, eta nire ustez gehien personalki bete nindun gehiago Pakistanako bidaia, ez? Ja geuse pertsona bategaitik, baina bai Sierra Leonean izan ginenean, ez? Sierra Leona 7 minutako herriska horretan, ez? Herrialde horretan zer bizi izan gendun, ez? Bertako slumsetan, ez? Bertako favelatan, zenolako jente atopuin gendun, zenolako balditzetan bizi direzan, gehien nolabait esateko mindu edo sufriri arazi minduna Sierra Leone izan zen, baina beste alde batetik baita ere, indarraz eta energiaz gehiago bete nindun tokia Sierra Leona izan zen, inongo zalantzarik gabe. Aleix, zuk 20 urte eramaten dituzu, aipatu dugun moduan, eremu toki horietara hurbiltzen, mendian, hainbertze. Ari garela, platka fotovoltaikoez, kutsaduraz eta sumatzen duzu 20 urte hauetan aldaketa klimatikoaren impactua mendi horietan? Pentsa, azkeneko 10 urteetan gabizela, mendiko azpeizunak egiten, azkeneko 20 urteetan, baina neguan azkeneko 10 urteetan, eta bueno, orain sumatu duguna, orain batean, ez? Zikiteak, lehorteak, aizeteak, lehen ez zirenak ikusten, ez? Azkeneko 5 urteetan guk nabaritu izan dugu, ez? De hecho, aipatu behar dut azkeneko 5 urteetan ez dugula tontorrik lortu 8.000 metotako mendietan, ez? Neguan, eta nolabait eragin zuzenateko hori, ez? Aldaketa klimatikoa, ez? Eta aipatzen genuen ez, Aleix, bukatzen joateko, badu honek ere bai, impactua izango du bertako aipatzen genuen herriska hauetan, ezta? Bueno, glaziarrak ere bai, urtzen joaten badira, pentsatzen dutu holdeak eta gertatzen aldirela, behintzat lehenengo momentu batean. Pentsa hau hemenko komunitateak eta harremana estuagoa dekiela naturaikiko. Orduen, impactua askoz be zuzenagoa da. Eta bertako komunitateak eta sufritzen dute lehengo pertsona, baina modu gaizto batean, ez? Guri bizi gara gure etxetxuetan, argindarragaz, gurearekin, urberoarekin, erosotasun guztiekin, ez? Hemen bizi modu ez da horrela. Aleix, azkeneko mezu bat, hemen erosotasunean gauden Berriozarren eta Euskal Herritar hauei, Everesten, magaletan edo Everestera hurbiltzen ari zaren toki horretatik, mezutxo bat. Bitu, nik ez dut batako mezue. Euskeraz ez daki, baina hemen ere ondoan Javi dago, Bizkaitarra da, Zaia, eta bera, Javi, mira, una entrevista en Salva Televista, estamos a 4.000 metros, cuéntales, ahora estás cansado. Él tiene... Aleix, te saludamos desde aquí. Está cansado. Yo estoy muy bien aquí, la verdad, nada cansado. ¿Tienes para dar visibilidad a la parálisis cerebral y pronto un divorcio? Mensaje para la parálisis cerebral, inklusioak eta gauzauek pentsatzen ditut. Beraz, bueno. Berrota 15 urte, paralisis cerebralakin, entzuten dut zuen bezala eta zelango esforzua, hemen aldapa gora gatozela, 4.000 metotara ja heltzear, eta bueno, da benetako indarra, da kemena, erakusten dozkuna. ¿Te recupera un poquito para decirles unas palabras en directo? A ver. Venga, un poquito. Salva Televista, Javi, porfa. ¿Cómo se llama? Salva Televista. Y Salva Televista, Arratsaldeon. Aquí desde
desde ¿cuánto estamos? 4.000 metros casi. 4.000 metros de altura, un chaval con parálisis cerebral y para dar visibilidad a la parálisis cerebral. Que ya será que empecemos a hacer algo de esto para que esto se vea, se escuche. Y yo pienso que esto que voy a hacer yo, que voy a intentar conseguir, se vea por todos lados. Ole. Arratsaldeon. Eskerrik asko, Javi. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Javi, eta egiten duzen lan guzti horrengatik, bisibilizatzeagatik, inspirazio bat, derentzat, eta besarkada bat hemendik bai Javiri talde guztiari, eta Alex Txikon zuri berari, deia hartzeagatik. Agurrak hemendik, gu hemen lasai gaude, animo handiz, espero dugu dena ongi ateratzea. Agur, ondo segi, agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hortzeguna goizean eguraldi lasaiagoa izanen dugu, baina atxaldean nahasiagoa egonen da. Goizean giroa arina izanen da, ostarteak agertuko dira eta haizea hego-mendebaldetik harro ibiliko da. Eguerditik aitzinera, haizeak ipar-mendebaldera eginen du, arratsaldean hodeiguneak trinkotu eta zaparradak botako ditu, batez ere kantauri isurialdean. Horrez gain, haizearen norabide aldaketarekin bat, temperaturaren beherakada nabarituko dugu. Hortziralean berriz, iparraldeko haizearekin temperatura jaitsi eginen da eta euritarako egonen da. Goizean ia erabat estalita agertuko da, behe-hodeiekin eta euria eginen du, batez ere kantauri isurialdean, bertan zaparradak mardulagoak izanen direlarik. Araba hegoaldera eta Nafarroa erdi eta hegoaldera, hodeigune trinkoak iritsiko badirere, euria urria izanen da. Arratsaldeak aurrera egin ala, atertzeko joera hartuko du eguraldiak eta hodeitza saretuz joanen da. Temperatura maksimoak beherago geldituko dira eta minimoak ere jaitsi eginen dira. Egunaren amaieran neurtuko dira. Astelerilak talde feminista, Iruñeko talde feminista horretako kideak hemen egon dira, noizbait ere solasean eta gaur ere haiekin egonen gara hitz egiten, izan ere astelenean, atxaldeko 7etan Gazteluen Parantzan ekimen bat prestatu dute. Zehazki, beraiek ez dira egongo Gabon hauetan, lelo horrenpean eginen dute ekintza bat, eta hori zertan datzan, hobe ulertzeko, azaltzeko, bertako kide den Larraitz Trinkadorekin egonen gara, kostatu zait bere izena errate aldi pare bat, zuek ez duzu ikusi, baina bueno, azkenean errandut ongi Larraitz. Bai, azkenean bai. Azkenean kostatu zait, hirugarrenez, mila esker handitzen hemen egoteagatik Larraitz. Bueno, erraten genuen astelenean Gaztelu plazan ekintza hori eginen duzuela. Konta iguzu, zertan da? Bueno, ekintza hau ja urte batzuetan egin duen ekintza bat da, ja pixka tradizional bihurtu da gure elkartean, eta egiten duguna da, Carlos III eta Gaztelu plaza tartean dagoen zuhaitz handi horretan, izarrak eskegi egiten ditugu urtean erailda gertatu diren emakume bakoitzarengatik. Izena irakurtzen da eta kide batek izarra jartzen du. Beste izen bat irakurtzen da eta beste kide batek ere bere izarra jartzen du. Aurten badaukagu momentu espezial bat, eta izango da lehenengo izarra ezarriko dutenak izango dira plataforma Luchando por Sara, Sara Pinaren omenezko izarra beraiek jarriko dute, etorriko dira Kortesetik, eta gero eukiko dugu baita ere Maite Mene abeslaria, izarrak jartzen diren momentu guztian, pixka bat ekitaldia girotzen, eta irakurtzen dugu baita ere normalki komunikatu bat. Eta, beraz, jendea joaten alda aratik ustera. Bai, nahi duen jende guztia, eta norbaitek izar bat eskegi nahi baldin badu ere, aukera dauka izar bat eskegitzeko, oso parte hartzailea izaten da beti, bai. Printzipioz, Larraitz, zuek aurten eraildako emakume horien izarra jarriko dituzu edo azken urte batzuetako? Normalean dira urtekoak, eta beti izaten dugu halako izar berezi bat Nagore Lafasentzako eta Ana Orantesentzako ere bai. Baina urtekoak dira. Bi pertsona horiek zerbaitengatik bereziki? Bai, Ana Orantes izan zen pixka bat, biolentzia mundu honetan telebistan azaldu zen lehenengo emakume hura eta pixka bat
nolabait bidea iriki zuena, eta naiz eta telebistan atera eta naiz eta salaketa egin erailda gertatu zen, eta Nagore izan da gure elkartean hito bat ere izan zuen, bere amarekin izugarrizko erlazioa daukagu, eta urtero egiten dugu oroimen bat ere uztailean Nagoreren inguruan, eta pixka bat horregatik. Aurten Larraitz, zenbat izar jarriko dituzu? 67. 67. Zoritxarrez. Nafarroakoak? Ez, orokorrean, Espainiar, bai, estatuan, bai. Asko dira, nik uste dut, gai eraildakoak arrazoi honengatik direla, beste edozein arrazoirengatik baino gehiagokoak, eta oraindik ere kosta egiten zaigu ikusten da, esaten dela, ez dagoela genero violentziarik, ez dagoela, asmatu egiten dugula, bai, orduan, ez dakit nik zer gertatu behar da, jendeak ikus dezala benetan arazo bat daukagula, eta konpondu egin behar dela. 70, beraz, hildako, violentzia matxista. Ez da urtea bukatu. Ez da urtea bukatu, oraindik ere, seguro gainera estatistikeko isen errango dutela, oraindik ere berri txar gehiago izango ditugula, espero dugu ez. Astero daukagu berri txarren bat. Larraitz, bai. Zer dago honen atzen? Zergatik gertatzen dire? Zergatik? Guk esan dugu hezkuntza oso garrantzitsua da. Hemen Nafarroan egin genuen aurrera pauso bat eskolaerekin, eta hala ere euskolaek ere eduki zuen ikaragarrizko kritika, badakigu zein aldetatik, ez? Orduan, guk uste dugu hezkuntza, formakuntza oso garrantzitsua dela, genero violentzian formakuntza, baina ez bakarrik noski gure umentzako eta txiki-txikitatik ikasi dezatela, danak berdinak garela, danak eskubide berdinak ditugula, eta ez dela inolako violentziarik erabili behar, baina baita ere epaileengan, baita ere poliziarengan, baita ere emakume batek violentzia jasaten duenean pasa berdituen estamentu desberdin guztietatik, horien guztiak genero formakuntza eduki behar dute. Bestela, aurkitzen ditugu esaldiak, esaten dizutena, eske ordu horietan kaletik zebilen, edo mozkortuta zebilen, edo, karo, minifalda horrekin nola etzaio zerbait gertatuko. Horrelako gauzak entzuten jarraiten dugun bitartean formakuntza beharrezkoa da oraindik ere. Epaile matxistak ditugu? Nik uste dut gizarte heteropatriarkal bat dukugula, eta agian ez da beraiek nahi dutelako, baizik eta horrela ez zitu gaituztelako eta gauzak aldatzea asko kostatzen delako, baina nik uste dut bai badagoela. Larraitz, aipatzen zenuen bertze kontu bat, ere azken aldean hautsak arrotu dituena, eta da hoixen ez, non jartzen den fokua. Eta zuk erraten zenuen nola kanpaina batzuetan eta mezu batzuetan edabidetan eta bertze ere muetan ateratzen denak, fokua jartzen da ez, emakumea. Beti emakumearengan, badirudi gure errua dela, erasotu egiten gaituztenean gure errua da, ez dut uste ez, beste edozein delitu gertatzen denean badago biktimaren babes bat, eta gu gara nolabait demostratu behar dugunak ez dugula zer gaizki egin, mesedez, barkatu, baina ez dira gauzak horrela, eta gero ere babes neurriak jartzen dituztenean gure gain erortzen dira, hau da, niri jartzen diate pertsona bat, niri babesteko jarri beharrean pertsona bat erasotzailea 24 ordu segika niri ez egiteko, eta nik nire bizitza lasai egiteko, ni ez naiz erruduna. Orduan, nik uste dut gauza asko aldatu behar direla, oraindik ere. Hain zuzen ere, hortik joateko, pausoak emateko, zuek baduzue, ez dakit errango dutalako eredu bat, edo justizia berrantolatzeko bertze proposamen bat, justizia konpontzailea, okerrezpanago, lelo horren izen horrenpean, lantzen duzuena? Nik uste justizia konpontzailea pixka bat, emakumea hartu, babestu, behar duena eman, eta erasotzailea egon dadila behar duen zigorrarekin, behar den tokian, eta ez dakit, gauzak ondo egin, ezin da gertatu emakume bat bi aldiz biktima bezala sentitu dadila, edo inkluso 3 aldiz. Orduan, guzti hori da justizia gaizki antolatzen ari delako eta pausoak justizia konpontzaile horretara iristeko ez direlako betetzen. Orduan, pixka bat eremu asko hartzen ditu
justizia konpontzailea esaten dugunean, baina da pixka bat emakumea izan dadila babestua, izan dadila errespetatua, ez galdetzea zer egiten zenuen, zergatik zeunden, zergatik elkartu zinen pertsona horrekin, zergatik joan zinen etxe horretara. Horiek ez dira egin beharreko galderak. Galdera da zergatik pertsona horrek egin duena, inorrek baimena eman ez baldin badio. Batzuek Larraitz aldarrikatu dute, pentsatzen dute hemendik hurbilduko dela edo, adiez, hemen egon zen, Amaia Zubieta aurrekoan, eta berak erraten zuen justizia feminista aldarrikatu behar duela. Ez dakit Larraitzuk, adiez, pertsonalean nola ikusten duzu? Izenak azkenean izenak dira, nik uste dut justizia izan behar duela justizia, eta justizia eskatzen desunean, da erasotu duen pertsona harrapatu dadila, gartzelara joan dadila, bere zigorra bete dezala, euki dezala formakuntza bat, euki behar baldin badu berriro ateratzen denean hori egin ez dezan, eta batez ere emakumeari behar dituen erramienta guztiak, tresna guztiak ematea, jasadun duen biolentzia horretatik ateratzeko. Deitu nahi duzun bezala ditu. Amaiak erraten zuena da, eta horrek ere badu seguraski zentzu punto bat, karo, justizia gaur egun erraten genuen moduan baldin bada, errazuk aipatu duzun gixan, jendarte heteropatriarkal batean sortu dela, edo horren seme dela, orduan justizia bera, seguraski izango ditu bere sesgoak. Bai, nik uste dut aurrera pausoak ere egiten ari direla, aldatu dira lege berria atera da orain, bai... Galdetu hor nizun, zein zuzen ere. Eta nik uste dut bere osotasunean legea, eta legearen asmoa oso ona dela, eta emakumea babesteko asmoa duela. Ze gertatu da lege honekin? Lege berri bat ateratzen denean, lege honekin zeuden zigorrak ezberdinak dira, horkilak aldatzen dira, eta nolabait ere moldatu egin behar gara, egun batetik bestera lege bat aldatzen denean, igual praktikan jartzen desunean ikusten duzu akatsak egon direla, zuzendu behar direla, baina nik uste dut bere orokorrean formakuntzari begiratzen diola, eta nik uste dut ez dela bakarrik zigorri begiratu behar da emakumeengatik zer egiten duen legeak osotasunean. Lege honek esaten du formatu egin behar direla, epaitegiak formatu egin behar direla, lehen komentatu ditugun gauza guzti hauek, nik uste dut ezinbestekoa dela, formakuntza, berdikuntzan, berdintasunean formakuntza hori oso beharrezkoa dela, eta nik uste dut legeak ere jartzen duela, legean, egin behar dela. Orduan, guazen pixka bat itxoitera legea aretu dadin eta pixka bat, nik uste dut oso mediatiko bihurtu dela ere ez, eta azkenean agian kaleko jendeak lege mundu hau igual batzuetan galdu egiten gara ez, nik uste dut itxoin behar dela pixka bat, kasuak nondik nora joaten diren, zen nolako jurisprudentziak sortzen diren, eta guazen ikustera legea igual pixka bat guk esan dugu, igual ajusteren bat egin beharko dela, ez? Baina, horretarako ere denbora bat dago. Epaileek, poliziak, behar ditu feminismoko klaseak? Bai, denak, gizonak, epaileak, sendagileak ospitaletan, poliziak salaketa bat jartzera joaten zarenean, zerbitzu sozialak atenditzen zaituztenean, denek behar dute, denek, bankuak, emakume bat biolentzia baten ostean bakarri gelditzen denean eta agian bere gain dauka kriston zorra besteak utzi diolako, pixka bat ulertu emakume horren ere egoera eta bar, eta ez izan, denak bankuak, epaileak, medikuak, poliziak, gizarte osoa behar du formakuntza berdintasunean. Gizarte osoak beraz behar du formakuntza, astelehenean erraten genuen moduan, bortxen eginen da ekintza simboliko hori, oroitarazteko eraildako emakume guzti horiek. Larraitz, honetaz aparte, ez dakit, astelehen lilak bertze zerbaitekin zaten, buruan bertze helbururen bat? Ekintzak egiten ditugu urte osoan zehar, orduan sareetan eta beste komunikabideetan eta jartzen ditugu, kartelak ere zabaltzen dira, eta ongi etorria da gurekin parte hartu nahi duen guztia, eta berdintasunaren alde lan egin nahi duen guztia. Astelehenean, erran bezala, Gazteluen Parantzan, 7etan, hortzen eginen da ekitaldi aski eder hori zoritxarrez egin behar den ekitaldia, eta hortzen egonen dire astelehen lilakoak, eta bertan Larraitz Trinkado hemen gaur gurean solasean izan duguna. Larraitz, mila esker. Bai, mila esker.
aurkitzeko Iruñeko udaleko zenbait albiste. Zibibox Itorramak 3 egun eskainiko dizkio plektroko eta ziako musikari. Kontzertuekin eta erakusketa batekin abenduaren 16tik 18ra. Plektro Rock 24. musika jaialdia Iruñeko udalak antolatu du artearen adiskideen laguntzarekin. Baitere Gabonetako pregoiak, erizainen elkargo ofizialak eta Nafarroko erizainen fundazioak Ukrainako gerrako biktimekin egindako lana aitortuko du. Isabel Iturrioz, Feneko eta erizainen elkargo ofizialeko presidenteak pregoia irakurriko du Ortziral honetan 7:30 udaletxe plazan. Eta baita ere 2023ko udal egutegia doan banatuko da abenduaren 21 eta 22an 14 gune publikotan. Udalak 20.000 ale argitaratu ditu enfoka lehiaketara aurkeztutakoen artean aukeratutako argazkiekin. Adi, elefante txuria, desfile Romanorum, abenduak 10 dezembriz, 12etan diputazioa Ponpaelum, ave despilfarrum maximum est. Ikusi zenituzten, erromatarrak bertze egunean, hemendik Iruñako kaletatik ibili ziren elefante erraldoi batekin, hain zuzen ere, HTaren despilfarroa xauketa salatzeko, eta guzi hori zer izan zen, eta zer aldarrikatzen zuten, hobe ulertzeko, hemen dugu HT gelditu Nafarroako bozeramailea den Gorka Ovejero. Atxaldeon. Atxaldeon zuei ere. Mil esker gurean egoteagatik. Bueno, Gorka, erromatarrak zertan ibili ziren hemendik Iruñeko kaleetatik? Bueno, urtero egin izan dugu azkeneko urteetan elefante txuriaren inguruko manifa, eta aurten baliatu dugu Tafallako HTren obretan topatu duten kastelunaren aitzakian, nolabait ere ezaugarritu dugu aurtengo manifestazioa erromatarren honekin, desfile honekin. Elefante txuria, behin kontatu diguzu, baina merezi du oroitaraztea zer den, zer da elefante txuri hau? Abenduaren, beti ahaztu egiten zait egun, abenduaren hastapen egun horietan, ez dakit 8an, 12an, 7an, bada nazioarteko elefante txuriaren nazioarteko eguna, eta elefante txuriak simbolizatzen du alferrikako megaproiektu suntsitzaile eta xahutzaileak, ez? Gure kasuan Euskal Herrian guk esaten dugu HTA dela megaproiekturik handiena, suntsitzaileena, eta gainera onura oso txikiak izango dituena, ez? Munduan zehar asko eta asko daude holakoak. Dena aitzinetik eramaten duen elefante txuri bat, beraz, HTA. Gorka, manifau, kasu honetan, ardura kolektiboak antolatzen edo deitzen zuen, nor da zein da kolektibo? Bueno, orain ardura sortu zen pandemia bukatzen edo restrikzioak edo mugak kentzen hasi zirenean, ikusi genuen jende guztia izan zen alako, badakizu shock bat, mundu guztia konfinatua, eta hori ikusi zen osasun arloa bat zeinen beharrezkoa diren zerbitzu publikoak, batez ere osasun, kasu honetan pandemiarekin osasun arlokoak, eta bigarrena, ze justu genbiltzan osasun arloan, lan prekarioa, behar bezain beste langilerik ez zuena, eta horren esan genuen nahikoa zela jendea txaloka ateratzen zen, atxaldetan, eta orain ikusten ari gara berriz ere Espainiar estatu guztian nola ari direnez grebak egiten, bere horretan jarraitzen duelako murrizketa horiek, Madrilen oso agerikoa da, baina Kantabrian, Donostin, ikusten ari gara, Orduan, pandemia ondoren esan genuen, orain ardura izan behar dugu eta benetan zerbitzu publikoak guztiak, ez bakarrik osasun arlokoak, defendatu, babestu eta indartu behar ditugu, Eta hortik sortu zen halako manifestu bat, eta guk bideratzen dugu asko HTren gastuera, hortan gastatzen direna, baina beste megaproiektuen inguruan ere esango genuke diru horiek eraman behar direla
zerbitzu publikotara. Orain, burbuila sortzen ari da berriztagarriekin. Enpresa, petrolio enpresak ari dira bideratzen beraien inbertsioak berriztagarritara. Forestalia, berez, uste dut, gandaderitzaren edo basogintzaren enpresa bat zena, gaur egun berriztagarritara pasatu da, eta badugu hemen proiektu bat, ni sakandarra izanik sakanatik pasatu nahi dutena, eta Altsasun Gatikara eta Gasteizera eramango duten linea bat egin nahi dutela, Zaragozan egingo dituzten baratz, eguzki baratz eta eolikoen energia eramateko, ez? Horra ikusten nahi gara, nolait ere, orain dela urte batzuk, mundu digitalera burbuil hori sortu zela, akuratzen zara, orain ari dira berriztagarrietara nolait ere kapital horiek eramaten, ez? Horren guztiaren baitatik ateratzen da orain ardura. Arduragabekeria da HTA, Gorka, kasu honetan zenbat diru bideratuko da proiektu honetan? Espainiar Estatuak Nafarroan inbertituko duenaren 60%, erdia, baina desente gehiago, HTren obretara izango da, 71 milioi. Eta Euskal Autonomia... Aurrekontuaren, Espainiak, Nafarroa bideratzen duen aurrekontu... Ehun eta 140 baldin badira, gutxiago 130 milioi baldin badira, 71 HTaren dako bideratuko dituzte zuzenean. Euskal Autonomia Erkidegoan, erdia, 395 milioi HTren dako, ez? Zaten gara, oso bidaiari gutxi eramaten dituen tren bat dela, bakarrik hiri handiak lotzen dituena, eta tartean gauden eskualde eta herri txikiei inongo zerbitzurik ematen ez diena, ez? Zaten gara, nahiko zerbitzu elitista bat, edo behar oso zehatzak dituzten jendearen dako, hiri handiak lotzeko diren zerbitzu bati kriston dirutza ematen ari zaiola, ez? Hori da guk arduragabekeria hori. Eta Gorka, elefante txuriaren metafora horrek gainera adierazten duena da, ez dela soilik hasierako gastu hori, baizik eta gero elefante txuri hori ibili behar zara zaintzen eta mantentzen, ez? Eta horrek ere baitu ikaragarrizko kostuak. HTaren kasuan ere halako zerbait da, ez da Gorka? Hau da, gero, behin eginta ere mantendu beharko da, eta horrek sortuko du zulo bat aurrekontuen. Bueno, HT kilometro gehien dituena Txina da, 1.400 milioi pertsona bizi direnak, bigarrena munduan da Espainiar Estatua. 48 milioi, baina gero ikusten baduzu kilometroak eta erabilera, Espainia dago oso bajuan, ez? Lehenguan ikusten genuen, Alemanian kilometroko ezakizen bat ziren 22 milioi, ezakizen bat, Espainian gelitzen da bostean, ez? Oso erabilera gutxi. Eta ez dugu guk esaten, badago AIREF, nolait ere Espainiako administrazioetako fiskalidadea begistatzen duen entitateak esan zuen, orain dela 2 urte, nahikoa zelaia inbeste AVE, beraiek Espainian AVE ditzen dute, eta Velocidad Espainola, nahikoa zelaia inbeste AVE egitea, hasi gabeak zeudenak utzi behar zirela, eta 10% baino gutxiagoko gastua edo hasita zegoena, ez, proiektuaren 10% baino gutxiago gastatua baldin bat zegoen, ez zela jarraitu behar, eta Nafarroan kasu hortan gaude, 10% baino gutxiago. Eta horrez, zergatik? AVE egitea dela oso garestia, mantentzea kristona, bidaiari nahiko ez dago gastua berari, mantentzeari ere aurre egiteko, salbu jakina, Madrid-Barcelona, errentagarria da mantentze eta hori egiteko, agian Madrid-Valentzia ere, baina handik aurrera iparraldera, gure eskualdetara, o León, Galizaldera doanak, ez dute inongo onura ekonomikorik. Baina Frantziara konexio egiteko, Gorka? Baina Frantziara nola iparraldean jasen dute ez dutela egingo 2040 arte edo gutxenik, orain hasi dira batzuk berriz ere eskatzen, baina esaten dute ez. Hor, Katalunian ere mugan esaten dute ez dagoela nahiko bidaiaririk, eta Aragoien Canfranc bere garaian gerra ondoren eta egin zutena hori erabat itxita dago, orduan benetan ez dago olako konexiorik, ez? Ez dut ulertzen gauza, Gorka.
kasu honetan, Renfe, momentu honetan, enpresa pribatua da, ezta? Uste dut. Ez publikoa. Publikoa. Renfe eta Adif publikoa Renfe dira. eta Adif publikoa Bai. dira. Ados. Osea, Renfek hartzen du azpiegituraren mantentzea, nolait ere, bera da hori, eta Adifek zerbitzua ematea. Adifek ematen du Albia, Avant, eta hori, eta orain ere sartu dira pribatuak. Ikusten baldin badugu telebistan edo periodikotan ez dakit, ez dut ni digitalean ikusten ditut, orduan ez dute hori ikusten, baina badakigu Madrid, Barcelona tartean, ja badaudela operadora frantsesak eta beste batzu ja uste dut 3 daudela, ez? Horregatik Adifek atera zuen Ablo edo hori, da AVE low cost. Nolait ere AVE urteetan saldu digute hegazkinaren itxurako zerbitzua bezala, azafata eta azafatoekin, ezagite esaten den azafato, ez? Xaloan bai. Bai, azafatariak esango du euskara, ezagite. Bueno, hor, nien ez seguran ibili den jendea esaten du, hor nola ibiltzen ziren, eta hegazkin baten itxurako zerbitzua ematen zuten. Baina, gaur egun ja, enpresa pribatu desberdina sartu dira, eta Adifek sortu du Ablo low cost bezala aurre egiteko kompetentziari. Gorka, baina politikariek hau jakin behar dute. Zer dago, ze pasten da, zer dago honen atzen? Bueno, atzo hitzaldi batean egon nintzen, ez dakite aipatuko dugun, batek esaten zuen, atzoko hizlari batek esaten zien politikariei ezin zela onartu elektrika enpresa multinazionaletan politikari hoiak egotea, berak esaten zuen dinosauruak, ez? Hori da, ate birakariak, ikusten baldin baduzu Aznar, presidente hoia, Felipe González eta ministroak eta hola, bukatzen dute beraien karrera politikoa uzten dutenean, olako multinazional handietan, Telefonica, Iberdrola, Red Eléctrica, olako multinazional eta enpresa handietan bukatzen dute. Horrek zer esan nahi du, ni egonez urte batzuetan legislatzen eta aurrekontuak egiten, nun eta gero enpresa horietara baldin manua esan nahi du ez dudala enpresa handi horien kontra egin, ez? Aldiz kontra enpresa horiei onura eman diet eta sari bezala hor bukatzen dut, ez? Erran nahi duzu HT-aren atzean ustelkeria dagoela? Bueno, guk ez dugu esaten, epai batek esan zuen, deitu zion el cartel del AVE. Hau da, eraikuntza enpresak bat egiten zutela, prezioak zirena baino altuago jartzeko, eta gainera beren artean lehiatu beharrean, nik hartuko ditut zonalde honetako esleipenak, nik hartuko ditut eskualde honetako esleipenak, ez? Eta Euskal Autonomia Erkidegoan oso kuriosoa da, Bizkaia estatuak egiten zuen bitartean, Gipuzkoako zatia, HT-ren zatia, PNV-ek egiten zuen. Eta hor, Euskal enpresak zeuden. Eta Bizkaian, estatutik egiten zutena, Espainiako eraikuntza enpresak. Ze kasualidadea, ez? Osea, hain da eskandalagarria, baina inork ez du ezer esaten, ez dute itxurakeriak egiten. Baina esan dizut, epai batek esan zuen, ha habido un kartel, hau da, kartel mafioso bat, deitu zuena el kartel del AVE, proiektutako esleipenak banatzeko eta prezioak igotzeko. Hori gertatu da ogiarekin, gertatzen da petrolearekin, ez da kasu bakarra, baina oligopolioa dagoenean, hau da, enpresa gutxi batzuk oso boteretsuak aurrekontu izugarriak lortzen dituztenean, Espainiako edo gobernuko aurrekontuetatik dirutza lortzen dituztenean, esaten dute, zertarako borrokatuko gara? Goazen kriston pastela da, banatu dezagun gure artean, ez? Ez dakit Gorka, honen atzean azkenean pertsona daude, izen pare bat... Pertsona gaiztoak, bai. Pertsona gaiztoak. Izenen bat, ez dakit, ezagutzeko norri izaten den hemen atzen dagoen protagonistaren bat. Bueno, agintean dauden politikariak, turnozko politikariak. Nolait ere, Nafarroari kasuan, Zapatero orain Podemosak esaten du oso aurrerakoia izan zen, Zapaterok onartu zuen Europar Batasunetik krisia etortzen zenean 2008-koa, murrizketa brutalak, konstituzioan sartu zuten PSOE eta PPek nolait ere defizita maila batetik gora ezin zela joan. Osea, egun batetik bestera aldatu ziguten konstituzioa
bi alderdiak bat eginda, jendeari zer esan gabe, ez? Ematen du Katalunia eta Euskal Herriko kasuetan ezin dela ikutu eta zenbait kasuetan gauzatan konstituzioa uki ezina da, baina krisi garaian Europatik aginduta aldatu zuten, ez? Eta Zapatero eta Pepino Blanco, Pepe Blancok, esan zuten Nafarroan HT izango zela Castejon eta Campanas artean, adibidez, ez? Hor bota zuten eta guk uste dugu hortara doazela, ez? Campanaseraino egitera. Hoi dira batzuk, gero Rajoy eta hauek etorri ziren, gero Abai, ere hor dabil JK HTA egin behar dela, eta nola ez, eraikuntza enpresak azkenean hortaz bizi dira, zer nahi dute, guk egitea, ez? Nolait ere diru horiek lortzea. Baina, bueno, hola pertsona ez dira gutxi batzuk, dira klase politiko orokorra. Baina, Gorka, ados, gastu handi bat da, inpaktu batzuk ditu, baina, da, krisi ekologiko momentu batean gaude, eta beraz behar ditugu errepideetatik ibilgailu, konbustiozko ibilgailua kendu, eta horretarako badakigu trena dela modurik onena. Beraz, argudio bat, hain zuzen ere, hauek erabiltzen dutena da, trena sustatu behar dira. Bai, sustrairakuntzako txosten batean irakurtzen dugu, memorizari naiz, askotan ez dut ekartzen, 2004an eramaten omen zen Nafarroan trenbidetik ehuneko 10, 11 edo 7, 11 ezakit hor. 2017an ehuneko 4 jaitsi zen trenez eramaten diren salgaiak edo merkantziak. Hau da, geroz eta gutxiago eramaten da. Orduan, gu ados gaude, baina abiadura handiko trenak ez du sekulan salgai edo merkantzia pisutsu eta handiak eraman. Barkatu, ohikoak, ez? Eramaten dituzte Volkswageneko autoak, sakanan zementerakoak eta hori, baina kamioiak etengabe handitzen ari dira kopuruak, ez? Orduan, gezurra da, esaten dutenean eramango dutela. Ze Espainiar estatuan urteak eta urteak HT lineak zabalik daudela, batzuk eramaten dute, baina ez dira benetan abiadura handiko trenak. Abiadura askoz ere txikiagoa delako. Orduan, gezurra da abiadura handiko trenak eramango duela. Orain dela gutxi, Euskal Autonomia Erkidegoan PNVk onartu du Burgos eta Gasteiz arteko HT orain egiten ari direna, ez duela salgairik eramango, ez? Orduan, onartu behar izan dute Euskal Y-koan ez dela salgairik eramango. Hala ere, Nafarroak esan du, baina Nafarroan bai. Hau da, Nafarroan, komunitate txiki batean, eramango dut, orduan zer sartuko dira, Altsasun, kamioiak, edo Castejonen, orduan ez du zentzurik, ez? Hain da burdoa, hain da latza esaten duten eta potoloa gezurra, eta jendeak ez du. Gorka, gainera testuinguru aski berezi batean gaude, atzo erran zenuen hitzaldi baten egon zinen, ni ere bai hitzaldi horretan egon nintzen, Antonio Aretxabalak eta Antonio Turielek eman zutena, energia eta materialen krisiari dagokion, gai horri dagokion hitzaldi batean egon ginen, eta hortxen kontatzen zituzen gauza handiz, badut ere harremana honekin, hau da, basikamente, bagoazela energia eta material eskasiazko mundu batera, eta beraz, testuinguru horretan, pentsatzen dut, halako makroproiektuek, elefante txuriek oraindik ere, zentzu gutxiago dutela, noizbait izan bazuten. Gorka, zegit, zerekin gelditu zinen hitzaldi horretatik? Lehenbiziko gauza, ez zuen iguala aipatu hain zehazki, Antonio Turiel, baina aitu izan diot irratian, poskat eta artikuluetan, eta berak esaten du, igualatzu ezakit esan zuen hain garbi, baina berak esaten du, gaur egun dauzkagun natur guneak salbatu behar ditugu. Aldaketa klimatikoa heldu da. Desazkundea etorriko da, planifikatu egiten badugu hobe eta bestela etorriko zaigu. Orduan, momentu honetan lehentasuna da, oraindik ere dauzkagun natur guneak babestea. Hori irakurri nion, berez jatorria Leongoa da, eta esaten zuen, Leon, provintzia abandonatua, Espainia nola da, despopulatu horretakoa, baina baduzu egoz bat ona, natur gune potente bat. Kontuz, orain etorriko dira
berriztagarrien burbuilako enpresa berri hauek eolikoak baratze eguzki baratza jartzera eta naturguneak suntsitzera. Eta hori, eta atzo esaten zuen datuekin, nola elektrifikazio bakarrik energiaren ehuneko 20 dela, 20-23 tartean Europa guztian, beraz, berriztagarriek ez dute energia arazoa konponduko, baina naturguneak ezinbestekoak izango dira lehorteei, klima muturrekoei aurre egiteko. Eta horrekin gelditu nintzen. Ez dakit esan zuen oso garbi, ez dakit, baina ni horrekin gelditu naiz Turielen azken aldiko elkarrizketetan. Bertze gauza aski interesgarria izan zen, nola ez? Orain, borborrean ibili den gai hori, ez da, bolo-bolo, lerroburu guztietan, egunkarien azal guztietan agertu dela fusio nuklearrarena, eta hortzen, ez zuen gogo handizik Turielek horretan sartzeko, baina azkenean atera zen galdera, mahai gainean jarri zuten, aizu, eta fusio nuklearra berri guztietan atera da, mugagabeko energia izango dugula, energia garbia gainera, eta denak zoriontsu bizitzanko garela, mundu horretan, ez da? Eta gorka, hauek, pixkat hori zalantzen jarri zuten. Bai, esan zuen, lortu dutela lehenbiziko aldiz, laser bidez, deuterio eta tritrio eta deuterio olako kapsula txiki bat laser pilo batekin erasotuz, laser horiek gastatzen zuten energia baino pixka gehiago lortzea, ez? Uste dut megajuliok edo esaten zuten, nire zientifikoa, baina, esan zuten, bota dituzte 2,1 megajulio eta lortu dute 3, lauran pixka bat gehiago, baina ez dute hor sartzen, laser horiek egiteko eta martxan jartzeko gastatu diren 300 megajulioak. Ze, karo, energia hori petrolioekin esaten zuten. Lehen, petrolio barril bat energia gastatuta 28 lortzen genituen, orain dela 100 urte, 100 piko urte, 1900 urtean. Gaur egun, ja gaude, petrolio barril baten energiarekin ateratzen dira 5 edo 6 bakarrik, joan gara jaisten. Eta esaten dute 10-15 urtetan, petrolio barril baten energia gastatuta lortuko direla bat gutxi. Hau da, ja ez da errentagarria izango, ez? Eta fusioarekin esan zuen hori, hau da, lortu dute pixka bat gehiago, baina oso energia txiki, oso energia gutxi lortzen dela kriston eraikuntza eta laborategi batean, ez? Gero gaina aipatu zuen, eta hori brutala da, hori egiten duen enpresa militarra dela, eta nola gaur egun munduan hitzarmenei dagokienez, hidrogenozko bomba atomikoa ezin den fisikoki lehertarazi froga egiteko laborategian egiten dutela, ez? Orduan gainera, berak esaten zuen hori ikerketa militarra dela, eta, ez duela inundik ere ikusten aukerarik hortik aterako dena. Eta Espainiako periodikotan atera zela, ez? Eguzkia menperatu dugu, hau izango da etorkizuneko energia libre. Eguzkia domestikatu dugu. Domestikatuko dugu, Eta nolait ere hemendik urte gutxitara izango dugula energia libre eta mugagazina, ez? Eta mugagabea. Eta berak esan zuten, biek, Antonio Aretxabalak da, esan zuten ezinezkoa zela hori, eta gainera Aretxabalak esan zuen energia mugagabea izango bagenu, 20 urtetan edo, 100 urtetan, munduak gure gorputzeko temperaturara iritsiko litzatekeela temperatura. Eta 400 urtetan ozeanoak irakiten egongo zirela. Nolait ere energia mugagabe bat balego. Orduan berak esaten zuen ez dagoela, eta eskerrak ez dagoela. Hori erraten zuen, espero zuela gizakiak inoiz ez aurkitzea energia mugagabe bat, zer mertzenaz akituko dugu ja erabat txikitzen, ez? Ozeanoak irakiten 400 urtetan esaten zuen. Badu gorka gainera honek lotura nik uste aski interesgarri bat HT-arekin eta fusio nuklearrekin, hau da, zeren atzean badago nola erran. Patroi kultural bat, ez? Badago paradigma kultural bat, eta da, seguraski etengabeko aurrerabidearen, progresoaren, ez? Eta teknologiaren
ez dakit, fede hori, ez? Eta orden pentsatzen dena da, dena gero eta bizkorrago gora eta teknologia hobeak eta joango garela beti hobetzen, eta gituko dugula Marte terraformatzen, eta handik, ez dakit, espazio guztira, ez? Badago hor oinarri nolabait ere kultural bat guk denek arron barneratua duguna. Bai, gaur egungo erlijioa bada zientzia. Jendeak zientzian jartzen du bere sinismenak eta bere desioak atzo esaten zigutenez ez da egongo. Antonio Turielek orain dela urte bat, hobi atera zuen Petrokalipsis liburu txiki bat, eta hor esaten du argi eta garbi zergatik ez diren egongorako energiak, ez? Orduan, nik uste, liburu horretan esaten du ezetzaren liburua dela, esaten du petrolioak ez gaitu salbatuko, berriztagarriek ez digute soluzioa ekarriko, kotxe elektrikorik ez da egongo guztiendako, kotxe elektrikoak egongo dira, baina ezingo dira gaur egun dauden auto guztiak elektrikoak izan, nolabait ere, desmitifikatzen ditu eta zientziaren arlotik esaten du zer ez dugun lortuko, ez? Orduan, zientziak salbatuko gaitu, beste batzuk estralurtarrak agian etortzen zaizkigu eta gizarte hobeago bat egiten dute. Gaur egun daukagun zientziarekin, hauek esaten dute, ezinezkoa dela horrelakorik, dekrezimentua edo desazkundea etorri behar dela, eta hoberena izango dela prestatzea, planifikatzea, eta ahal dela natur guneak ez izorratzea. Turielek erraten zuen, zuzenean ekonomian esku hartu behar zela. Eta ekonomia erregulatu, eta, berek erraten zuen gutxi gora bera da, gerra egoera moduko batean gaudela, beraz, gerra ekonomia antzeko bat behar dugula, eta hemen gauzak gelditu, eta hasi gauzak sustraietik eta sakonki aldatzen, zen berak erraten zuen, hilabete batzuetako kontua ere izaten aldela, hemen astea sumatzen, gauza aski potenteak. Batzuek erran dute, azken uda alaia hausen pasatu duguna izan dela. Edozein kasutan, etorkizun komplikatua, behintzat, hau erraten duten haiek, orain egiten ari dugun berdinarekin aurrera jarraitzen badugu. Hortxe nazki, hitzaldi interesgarria, bilatzen alko duzu ere bai webgunean, eta erraten genuen moduan, hor kontatu ziren gauza honditzek, badute lotura bat HT-arekin, zeren atzean badago pentsatzeko modu bat, eta uste hori denak hobera egingo dela, dena aurrera joango dela, eta akaso hemen kontuz aldaketa potenteak eman beharko dira. Gorka, gaurkoan hemen utziko dugu, espero dugu bertze batean onat ez etortzea, zeren horreken horrein nahiko du, gauzak aski hobetu direla, Gorka. Etorriko gara beste gai politiago batzuekin. Mila esker handi du, Gorka. Zuei. Hortzegunekoa egin dugu 3 elkarrizketa interesgarri hoiekin, bihar ere hortzegunean hemen egonen gara, aktualitate gehiagorekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.